Mendikat taldearen eskutitza kantua entzungo dugu beste gaztetxo batzuen ahotsetan. Euren irakasleen eta gurasoen laguntza izan dute gaurko ikuskizun eguna prestatzeko, entsegura irribarre handi batekin etorri ziren eta esan ziguten gaurko egunean ere alaxe etorriko direla, ilusioz datoz eta guk ere ilusioz eta indarrez hartuko ditugu taula gainean. Txalo bero bat eurendako. Apa kuadria! Hartu lekuak. Venga, txalo, ie guztiok! Oso ondo, ekipo, barrutiatik datoz. Eta zer modu zuen eskutitzarekin? Ondo. Etorri horrera, etorri nirekin horrera. Ondo zer modu eskutitza? Ondo. Ondo, letra ondo jakin izan duzue? Bai. Bai, eta dantza, ni badakita aldatzen egon zaretela, ensaioetan ere bai, eta zer modu joan da? Ondo. Ondo. Bai, aldaketa asko edo? Bai. Vale, eta zeinekin egon zarete ensaioetan? Bai. Zein lagundu dizue edo? Marian eta Aito. Ah, beitu, eta zeinek dira horiek? Bera. Vale. Eta bestia ez dago. Musikako klaseko irakasleak edo. Bueno, pues eskerrik asko haiei ere bai, eta txalo bero bat, haientzat ere bai. Hori da. Bueno, eta bikain aritu da, laukotea buesta erik. Gu, pagoaz beste aldera, urrengo taldearekin bai. Primeran, oso ondoa, txalo bero bat, mesedez.